Ei, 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 ta, ei, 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 ei. Ai, ama, oidekoi adrenalina. Baldakizue Euskal Herrian 2000 ikuskizun baino gehiago antolatzen diala zezenekin, bai, hala da. Eta dagoeneko banao, San Ferminetako prestatzen. Bat horrela. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Asier ongi etorri, zer moduz? Bai, berdin. Dena ongi? Oso ondo. Zezenak eta etxean utziko dituan, ezta? Bai, zezena beia eta txala eta pakian lagaitu. Ondo. Zelaietan. Zenba buru askak, hau etxekiat hartzaia zenba dirudakan galdetzia bezala da, baina... Gu ez gehan ez jaiotzetiko abeltzainak, guk esaten dugula zai asko. Gu askau 45 buru, gutxi gara, hortxe 46 buru. Amak 30, gero txalak egin dazkau 7-8 txal, eta gero gaztiak, beste 2 urteko bigaia askau, beste 6-7. Bikain. Eta, zezan bernean, hau, Endoia auzuan, ez da? Zan jendia indunda Endoia. Endoia auzua dago Itziar eta Zestua artean Gipuzkoan, hortxe itxasuei beira, leku... Parajearra. Ona. Eta, basekiat, ikusiat, aragitako erabiltzeitukela, behiak, basekite bai erabatzeitukela festeta, txekia sokamuturran edo enzierrotan, enun erabiltzeitu. Gu askau larrabeiak, dala bertako arraza bat galtzeko zorian dauna, Naparruan naparka ez da ditzeana, eta gure helburu nagusia da sokamutur edo entzierro, talako zezen festa herrikoieta eramatia animaliak. Baina gero, nahi genuen baita pixka bat, jendiai gerturatu ez gure proiektu hau eta egunerokotasun hori, eta itituguna da baita ganadutegira bisitak, eta animali gutxi batzuk urte bukaeran aragitara bideratzaitugu, eta egiten du salmenta zuzena, bai txuletak, aragi pikatua, hamburguesak, oinazigea, muturrak, tripakilak eta prestatzen, hori jendian eskuragarri jartzeko, bertako produktua, kalitatezko produktu bat eskaintzeko. Ona, ondo aia, hasiek udanok ondo ligatzeko indartxu onber gaitu, eta guk jakiona berdizkio platere harragateatzeko. Eta, basekiat, udan topera ibiliko zate, ezta? Sokamuturran da historia bakin deneguan, lasaio, ezta? Festa gutxo. Datu bat irakurri atemen, 2000 festetan baino gehiago erabiltzen diala, zezenak eta historik. Mateun ez galtzorian dago, baino... Bai, hori da, azkenean Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartu ezkeo, 2000 ikuskizune egiten dira gutxi gora bera, Nafarroako herriberan gehienak, baina gero Iruña herria bueltan bai, eta Naparroa iparraldean, eta Gipuzkoan batez ere. Bizkaia eta Araban zertu da gutxiago igual, baina egia da Euskal Herrian, azken 5 urteetan, 13 igo dala zezen festa herrikoien kopurua. Beraz, lan hain ezkero eta, zaindu ezkeo animalien ongizatia, zaindu ezkeo parte hartzaien segurtasuna eta, bai da ikusliai gustatzaion ikuskizun bat, eta, aia poliki lanian. Piskat arrotzeko, ez da, piskat gora etorrotzeko, ez da. Animali hauen bera odatu dituzte. Bai, no? Bueno, eta zukalden zemuz moldatzea aiz? Unibertsitate garaian pixa jardun genuen, eta hortxe ikasitakoa, oin egunerokotasunean eta biltzen dugu. Bikain, ikusiko, ekik ekarritako aragilakin, ingo duena kiribil bat, kurruskaria, eta gero Cesar Satzakin lagunduko jau. Ados? Oso ondo. Adi lagunak, eunduko saioa datorreta. Bueno, lagunak eta Asier, garatuko dizuet, nundik noa biliko gehan, aragi xetu kurruskari hau iteko garaian. Mendazka unbarazkik ingoitugu goxatu, lehen da bizi. Da gaula porrua, tipulina, batzuia, patata, txampiñoia eta irugilarra. Hoi ondo goxatuta da honian, ingo dugu honekin tartarrantzeko bat. Aragi xetu hai, bigorringo bota, ingo diona da salsa inglesa, perriza bota, soja pixkat eta ketxupa. Hori naztu, gatzan puntua jarri, gehiagi esatik soja ja emango zio berikutua. Eta hori nazten deunian, pixkat ostutzean nian, filo orea dakau hemen, ingo deuna da gurinakin, 3 ore jarriko ditugu, gurin pixkat eman, beste gainen, berriro gurina eman, bestia gainen, barrukua jarri, aragila gainuntzeko osagaiekin, kiribildu, eta labeko ontzi batian jarriko deu, gainen emango jo arrautza esne gainakin igurtzita, eta laberatu ingo dugu.
hoi indada honian, ingo deuna atea, pusketa moztu, eta laguntzeko Cesar saltza bat ingo deu. Nola ingo deu? Hau dana bakarrikan birrindu da nastu inbiar da. Dakau gazta parmesanua, hemen dikan gorringo erabiliko deu, hemen dakau baitare berrio perri saltza, siapia, ospina, antxoiak eta batzu jakin. Ados? Ni sukaldean moldatzen ez, baina hainbestaino ez, ni hainbeste. Bueno, ni guain bertxo gotea, guain eusin galdeak, eusin keska galdetu jak, bale? Martxan jugaitu txirrik itxarraka. A ber, azteko eta behin nik barazki haue goxatzen jarriko izkiat, eta hemen dikan adibidez, hiru ale batzu jateako dituk. Bueno, lau ateako dituk, hiru hemen sartuko izkiau, eta gero bat Cesar saltzantzako utziko, bale? Bueno, taldi beria mingaina eman bertzeko, bale? Bueno, ganadutegian izena. Bai, ganadutegian izena Albara da. Albara. Albara da izena. Hori, lehen komentatu modan Endoiako auzuan dakagu, Itziar eta Zestu artean, eta, bueno, Larrabei arrasako behia dauzkagu. Arraza hau da, galtzeko zorillan dagon bertako arraza bat, eta, bueno, bere zeregin nagusia da ikuskizun hauetan parte hartzea. Azkenean animali hauek mendeetan ziar aukeratu dira hortarako, hauek ez daukate esne kantidade handirik, ez da arai kantidade handirik, eta, bueno, hori bere zeregin nagusia da behaien jarrera, ikuskizun hauetan parte hartzea. Gure kasuan... Bi hurria diala eta hor txokea gute jala, ez da alegila. Gure kasuan animali hauek azkenean ikuskizunean parte hartu da etxea hueltatzea gero, eta 15-20 urte bitartean bizidia, eta parte hartze dute bataz beste urtean 5 ikuskizunetan. Jendiak ere referentzia egiteko zema lan ituten, ez? Ondo bizidia la alegila. Bai, azkenean da, 5 ikuskizun urtean, eta, bueno, kamioiko bibilaldi hori herrira junda etorri egiteko tarte hori, kontuan eukita, 25 bat orduko estresa edo etxetik kanpoa, 25 ordu egoten dira lanian. 25 ordu horien esker, bizidia urte guztia zelaian, libre, modu estentxibuan, behaien gainontzeko kidiekin, behaien konportandu naturala garatzen eta bar, eta, guk uste dugu bintzat, bizitza on bat ematen dieula, eta ni neu firmatuko nuken eretzako lan baldintza horiek. Behaien izenak esatekien bezala, larrabeiak, horiek ikulioa baino beto larrian bizituk, ez da? Hori da, bai. Behaien jarrera dalata, eta darra dialata, itxita euki ezkero urduri jartzen dira, eta azten dira elkar joka eta bar, da mina hartze dute, eta arune animali hauek daude prestatuta kanpuan bizitzeko, azkenean gure klimara eta orografiara onduen egokitutako animalia dira, eta ez dakat inungo arazoik, bai udaran, bai neguan, mendian eoteko libre. Dauzkagu zelai batzuk larratzen dutenak udaran, eta gero negurako basua daukan, mendi zati bat lagatzen diegu, pixka bat bertan iskutatzeko, ez? Giro txarra etortzek eta ikulioa jo baino nahi basuan lasai egon, da guztuago egote dituk, ez da? Zuen potxoken inguruan horri bitzen dira. Oidek, dudik gabe. Bueno, eta asier, zezan bernian, esan deken bezala galtzorian zioken arraza badekela, adibidez, betizuare bai, izango guan antzeko zerbait, okerro ziok betizuan egoera, hobeto ziok edo nola ziok? Bai, betizua ere da, bertako arraza bat galtzeko zorian dagona, ikerketen arabera betizua da larrabeian aitzindaria. Betizua da, arrazarik edo daukagun behi arrazarik zaharrena esan dezagun eta gutxien selekzionatu dana. Gero hortik, atera da alde batetikan Pirinear edo Pirenaika arraza dala aragitara bideratuta dagona, eta bestaldetik dauzkagu larrabeiak edo naparkastako behi hauek badiala ikuskizun hauetarako espezializatuak. Bikain. Eta hauek, esateken bezala, Naparro alden gehiago ikuste dituk. Nadia bergaran eronituan, han? Hori da. Saio batin nian, ikusin un programa. Eta alrek bai betizu eta larrabeia danetik ansekak, ez da? Hori da, bai. Zehazki naparkasta eta betizuak dauzkagun ganaduzaliak gaudo 30 bat ganaduzale Euskal Herri guztian ziar, bakoitza volumen eta zea batekin ez, ganadutegi mota desberdina dauzkagu, baina bai, gehienak erabiltzen den hemen erabiltzen den arraza gehien bat, hori da, larrabeia gehien bat eta betizua ere zertxo bai. Eta uak eukizian arazua bain izatea moskitua dala, o beste katarro badakaela, o... Bai, hori da. Zerdek zehazki hori. Zuek euki alde zua erazoen bate hona, altxate urduri historio horrekin, Bai, egia esan da oso urduri. Ja, zea dakae? Txertatuta daude, ja. Justu duela 2 urte etorri zan gaitz hemorragiko epizotikoa deitzen gaitz bat, eta hori eltxo batek transmititzen gaitz bada, eta azkenia, gaitz hori babesteko txertau behar izan genitun, ala ere gure ganadue justu orduntxenetan da harrapatu zuten gaitz hau. Baina, egia nahiko harin, sintoma nahiko harinak eukizitula, segurazki, txertuan esker, babes pixkat eukizutelako.
Eta, bueno, hori pasatu zen, eta behintzat, ja lasaiago gehatu ginen, eta, eskerrak, ze bestela azkenian, nahiko zeregin bauzko egunerokoan, gaina olako gaitzak. Olako gaitza bat etorri, eta askotan, txertatu gaben balin bazkak, arnadutegi guztia sakrifikatzia iten die, ez da? Sakrifikatzia derrigortzea izute tuberkulosi gaitzagatik, hori, da gaitz bat gizakitara pasa daitekena, bai osasun zailak gaitz arriskutsuta dauka katalogatuta, eta orduan, bai da gaitz bat kontrolatu behar dana, urtero pasatzen diegu animali guztiei, pasatzen diegu proba hori, eta, guaingoz ondo ematen ari geha, así que, gaitzardi. Bikain. Eta hau guztia, nola ziguan hau guztia? Basegiati, baserritik ez atorrela, ez da? Ez, egile esan ez. Bizi ginen gu arruako, Ibaina Herrieta auzuan, hor zestu bat igora dagoen auzotxo baten bizi ginen, eta, animali zingura uta bai, baina guk etxean ezenekan animalirik. Nere gurasua, ez daukat inungo erlazioik baserri munduakin, baina ez dakit, egile esan da arrazoia zein da, txikitatik baserriko animaliak gustatzen eskidan, eta horritxi bueltaka, besteik ez nekan buruan, eta gehien bat, atentzioa ditzezian animali mota hau, behaien jarreragatik. Azkenean, domestikauta daude, esan nahi dute, gure ahotsa ikaso, eta etxian daudela lasai, zelai batetik bestea aldatzeko da, nik deitzen diet, eta nire atetik etortzen dira, batetik bestea, eta, gezurra dirudin arren, etxian nahiko ondo manejatzeitu, gero plaza jute janean, guztiz eraldatzen dira, eta behaien jarrera edo psikologia honek, deitu zian nire atentzioa txikitatik, eta, aukera eukin un momentuan jarren un martxan garautegia, eta hori momentuan, nitan ere bikotian artean eramaten dugu, bai herrien kontua, bai aragi salmenta, eta bisitena ere bai, eta hor gabiltza pixkat. Eta bikotia basekan baserria, o basekan larreikan, edo mendipuzketan bat, edo zerbait? Mendila bai, egurretara dedikatzen dialako familian, baina ganaduik eta ez, eta beak ere nire antzea, afizioa txikitatik zekarren, animaliena, eta batez ere zezenena, tesia, bai unibertsitateko gradu amaira golana, eta baita tesia ere zezenen inguruan egin du, eta, zezen esker, elkartu ginen, eta hemen gabiltza. Han ezautu zinaten? Bai, behai lasturren ibiltzen lanian, eta ni neu, zezen egin juten nintzen lasturrea, beste ganauzale bati laguntzen, eta han ezagutu ginen, eta, arrezkio elkarrekin hemen gabiltza. Proiektu ondan murgilduta. Zeratik, azkenian proiektu hauek jendian burutan eta etortzeitu, baina kio zaila izatekena, bai herrian bizi baiz, larrik ez dakak, baserrik ez dakak, ikuiluik ez dakak, nola hasia guztiakin, ez da? Zeratik, hor inbertsio handi bat ziok. Bai, hori, ez da bat errexea, azkenian, abeltzaintza beraka dijoan arren, o abeltzain kopurua bera dijoan arren, terrenuak ez daude sobran egia esan da, eta daudenak oso garesti daude. Eta, guk kasualidadez tokatu egun parian aukera hartzeko, terreno hau, eta lan handia inostia. Hutsetik hasi sinaten zuek. Bai, guk erentziaz ez dugu ezer jaso, esan terrenorik eta animalirik, baina, poliki-poliki Kasta, lan egiteko goa, erentzi honen hori izatea, Gogua, danen gainetik gogua, eta, lortu dugu martxan jartia proiektu txiki bat azkenia, baina, geuk entretenitzeko eta, disfrutatzeko balio digu, saiatzea jendiari gerturatzen edo azaltzen guzti hau, jendiak ere ezagutu dezan eta disfrutatu dezan, eta, egia esan da posi gabiltza. Ona. Hasi, eta, ire ogibidia, zeratik horretxen lan egiten dek, baina ire ogibidia, albaitari aiz, ez da? Bai, ni neu izatez, baserri albaitaria naiz, azkenean, abeltzain gu montatutak hau bezala ez dago bizitzeik, edo guk ez dugu behintzate bizitze olain ateatzen, eta, nik ez batean un albaitaritza karrera, eta gero aukera eta ez zaidan etxe inguruan lanian azteko albaitari moduan, eta egunerokoan baserri albaitari naiz, baina gero, lan hor, diru pixkat aurrezteke, bai, ez da? Albaitari etxean eukita bentsat, ez da? Bentsat hori baka. Egia, animali dauek ez dakatela albaitari behar askorik, behaien izaera dalata, baina, egia esan da, albaitari izatea, ematen du bentaja bat zenbait zentzutan. Bai, eta izaera aldetik esan dekena, adibidez, animaliekola rustikoak eukitziak onura hori ematen dik, ez da? Azkenian, perratu gutxo inbier diala, gero bertako klimara hobeto gokitzen diala, larretan ondo bizi diala, ez da? Hori da, zenbat animali espezializatuago bat euki edo aukeratuago bat euki, orduan da behar edo atentzio gehiago eskaini behar diozu. Gure kasuan animali hauek oso rustikoa dira, eta ez dakagu jaiotza garaian, ez dakagu pendienteon beharrik, ez dakagu egunerokotasunean, ez dakatelako zainketa berezirik. Gu bai egunero jutegea, ikustea dana ondo dagoela, danak ondo daudela, danak ezautza ditugu, bakoitza bere izena dauka, eta, bai otegea hor gainean, baina ez tegun nolabait gehiagi parte hartzen, pixkat behaien martxan ibiltzen dira. Iga albaitaria izan da, eta gaine hor begion eukibiarrek ez da, noiz onbatzen dega animali bat hor pixkat,
izorrauta ziokela, gora berakin ziokela, ez ziokela betiko moduan alegia. Ez da erresa izaten, egia da animaliek ez dutela hitz egiten, baina egunero baldin zabiltza behaiekin da ezautze basu pixka behaien jarrera eta konportamendu azkenean animali bakoitza ere ezagutzen zoaz, bere psikologia, bere izateko era, eta pixkat hortik irtetzen danean animali zehatz hori, horrek ematu atentzioa, azkenean zu bakizu animali bat beti ez, zein egin moldatzean ondo, egunero nun jaten du, nun ez, eta ikuste baso egun baten zerbait ez du lain beti bezala, seinale, zerbait gertatzen ari da. Bai, eta orduan, askotan izatek garrantzitsua behandu baino lehen kontuatzia zer dakan, tratatu o kudeatu eta txukuntzeko, ez da? Hori da. Ba, igual, hanketako mina balin baka eta errenka balin baka, errez kontuatzea iz. Hori da. Baina barruko historik, edo igual mokok, igual etxekik begik, edo nun... Eta hori baino gehiago da psikologia, behaien gauza fiziko eta zerrexago konturatzea ez, zuk aipatu zen moduan ikusteko erresa dialako, baina gero askotan dauzkagu talde ezberdinak ez, behi heldua, gaztiak eta hola da. Talde horietan aldaketak egite baituzu, hau da, talde bateko behi bat zartu bestalde baten zerbaiteagatik, umia euki behar duelako edo gaixo edo olako edo, aldaketa horiek asko eragiten die behain psikologiai, azkenean behaien laguna dauzkate. Ire kuadrilla nago eta kuadrillatik entzaile eta... Eta azkenean da, pentatu behar du animalia dian arren, gu bezala sentitze dutela, sufriu, disfrutatze dutela, eta eukite duztela behin egunonak eta egun txarra, batutan animali batzu konturatzea noiz daun triste, noiz daun alai, eta horrekin jokatu berdezu, egunerokoan horren konstiente izan bertzat, da zaindu berdezu hori. Orduan garrantzitsuak ikesan deken bezala, ez dekela une oro behai izaitzen, jaten, kaka harbitzen da izok dimaten, baina begit jak asko ikela, ez da? Hori da, egon bertzea egunero... Adi, eta nun da bilen, da zertan da bilen, da... Hori da. Ondo, bueno, hemen, harakikin elkartzeko barazkik, martxan zezkau. Hemen beste bat zuritukoek, geho bertan sartzeko, bale? Eta orduan jau gorden goit, eta hau boten goit, abiltzea. Bueno, eta bitarten jungo gaituk erreportai bat ikustea, bale? Osondo. Bale, jungo gara Iparragirre zagardotegia, eta segituan gaude bueltan. Hau, Joseba, Andoni naiz, hemen gaude, Hernaniko Iparragirre Sagortegian, eta gaur gure upategia ezagutuko dugu. Goazen? Iparragirre Sagortegia, labur bilduz, 15. mendean sortutako tolare baserria da. Gero denboran salto bat egiten dugu eta nire birraitonak erosten du. Eta gaur egun gaude 3. eta 4. generazioa sagardoa ekoizten, Euskal Sagardo Ekologikoa alegia. Nire ama Ana eta Arantxa dia jabeak, Sagortegian buru, eta nire kasuan nik eramaten dut upategia, eta, txotx garaian egoten naiz, bisiteak idatu egiten ditut, eta holako lanetan. Eta orduan etortzen da jendea, praktikamente mundu guztikoa. Batez ere estatu batuarrak Europatikan eta Asiatikan, eta asko gustatzen zaie gure kultura ezagutzea, guk transmititze dugun gertutasuna, sagastiekin dugun lotura, gero gure sagardo hau nola sortzen dugun, ze maitasunekin egiten dugun lan, eta ezagutu nahi dituzte proiektu intimoak edo oso bertako dian proiektuak. Hemen Iparragirren egiten ditugu betiko produktuak gure garai bateko erara, dena dia bertako sagar ekologikoakin ekoiztuta, gero muztio ekologikoare egiten dugu, gaur egune demanda dakan produktu bada, asko gustatzen zaigu, da oso muztio bixia. Eta gero dakagu berezitasun bat gure upategian, gustatzen zaigula esperimentatzea eta gauza berriak egitea, eta kasu honetan ditugu 3 produktu, dala sagarra eta eztia nahastuta, eta hartzidurak, fermentazioak bukatzen dituzte boteian. Nagusia izan da, sageztia parduna, 12 hilabetez egoten da 2. hartzidura egiten, metodoa txampanau bezala, eta gero iten zaio degueia. Jendeak orokorrian gehien konsumitzen duna sagardoak izango dira, muztioak ere badaka igoeratxo bat, eta gero interesa handia dago jolastea eta probatzea produktu berriak. Eta hain jantokira pasako gea, azalduko izuete zein dian gure menuak eta ze eskaintza dakagu gure etxean. Iparragirren dakagu ohiko sagortegiko menua, dakagu etxeko sarreratxo bat, gero amonan erara egiten dugune bakaiu tortilla bertako euskaber arrotzarekin, bakaiu fregitua edo pilpilean
Eta gero, bertako haragi erabiltzen dugu, baserria kilometro zero. Eta gero idea zabal gaztarekin eta sagar edultzia. Eta intxaurrekin bukatuko nuke menua. Eta gero, dakagu menu vegetariano edo veganoa deitzen dioguna eta dana. Eta badago jendea vegetarianoa dela, baina sagardoa gustatzen zaiola eta gure etxera etortzeko aukera polita da. Eta gero udaran iten deguna da, karta zabaldu egongo dia, bai, menu vegetarianoa, kostilla menua eta sagorteiko menua noski urte guztian zehar, azaro bitartean irikitzen degulako. Eta terraza garaian iten deguna da, entxaladak, haragiak eta karta iten dugu zabaldu. Orduan sagardoa, ja, terrazan botilan eskaintzen dugu, eta bertako produktuaz disfrutatzen jarraitzeko aukera da. Iparragirre sagortegi azkenean da, kilometro zero sagarrautegi bat, etxean ditugu 10 hektarea sagarrondo, ekoizten deguna gure sagardo ekologikoa, euskal sagardoa eta gainetikan ekologikoa. Bisitarian artean azkenian perfil desberdina daude. Osea, badago jende mota bat oso tradizionala dela, sagardoa probatza atoztela eta janaria ulertzen dutena lagungarri bezala, eta beste bisitari mota batzuk erabat obsesionatua daudela guk eskaintzen deguna bertako haragi horrekin. Eta badago jende bat oso zalea dena bakailuarena edo eskaintzen ditugun, urtean zehar eskaintzen ditugun arrai desberdinena. Gonbidatzen zaituet gure etxera etortzea, zen ikustete badala esperientzi bat interesgarria. Azkenean bertako produktuekin egiten dugu lanera bat, sagastietetik hasita, 15. mendeko baserri batean gaude, bizirik dagoen baserri gaur egungo baserri bat ezagutzeko aukera bada. Bueno, Joseba, espero gustatu izana gure bisita eta hemen erran inongo geha Iparragirre sagardotegia. Hau, Pandoni, gora betiko sagardotegiak eta zeleku mitikoa, 15. mendeko sagardotegi baten egia esan, sagardotegi modernuak ondo daude, baina betiko esentzia daun lekutan, Bai, gaina aurreko urtean hon ginen gu bertan. Bai, Bai, eta bikain jan genuen da, bai, esperientzi polita. Bikekan jan, ean, gozua eman, da danetik ez da? Bueno, eskerrik asko, Andoni, eta jarraituela goxatzen, da, zer berezi ere bain induen beste sagardori estila ekin da, hori hor postre ekin da ondo, eta sartuko eke bai, Hori poratu altzen nuen, guen diru, hori ez. Bueno, orduan aurten berri jomer gaitu. Bueno, bezarkada bat eta aurren arte, gu hemen aigea, baitu. Hemen, aragikin nazteko nasketa, martxan dijoa. Ningotena da, aragila tartarrantzeko bat ingoet. Adibes, baitu, tartarra jateko garaian, aragi xetuakin jatia, ez da komeni normalean aragi xetua da honean, gio ja ondo kozinatu beharra. Zeratikan aizi hartzeu eta kontaminatu itea pixkat. Orduan, tartarraiteko garaian, adibes, ni txuleta hori hartuko nilan, koipiak endu, ezurrak endu, labanakin moztu, eta hemen dazkau, osagai hauek bota, eta jateko preste hongo zan, holaxe. Gaur ingo deuna da, gio, honekin hastu, eta gio kiribilan barruan sartu kurruskari duteko. Eta egia zan, aragila egiten dezuena. Ze saltzen dezu, esan dek etxez-etxe biltzen zeatela, ez da? Hori, egiten duena da, banaketa egun bat ipini, eta hau ja gure bezeruen taldetxo bat egin da, abisatzen dugu banaketa noiz izangoan, eta jutega herri-zerri banatzen aragia, normalean herri bakoitzean puntu bakar baten gehatzea, eta jendia bertaratzea, eta ja aurrez dugu jendiak eskaria, eta hor banatzen dugu, bakoitak eskatu duna, izan aragi xeatua, hamburguesa, txuleta, solomilua. Bihotza, bai. Bai, hori da, oina zigia, bihotza. Baitasuna eta ana, banatzen zuen, ez da? Gudanetik. Una. Eta zizan bernian, adibidez, nola sistema, iltegitik etorrita fresko banatzen azte zatea egun bertan, oizoztu iten dezue, o nola kudeatzen dezue? Hori, haitun dela normalian, iltegian hildakuan, kamaran lagatzeitu normalian egun batzuk, eta txuletak adibidez, egun gehiago ondia, aragi xeatu eta hamburguesa, baino azkenean, zenbat egun gehiago kamaran ez, txikitzen mermatzen da. Hori, hori nintzen duena da, aragi pikatua dana, bai hamburguesak edo bai hola aragi xeatua, kilo erdiko paketetan egin, eta hori momentuan kongelau egiten dugu ja. Osea, prestatu eta kongelatzen dugu. Egoten da gero aste betez txuleta zintak eta duten dira pixkate oreatzen, eta gero ja, banaketa eguna jartzen dugu, aste bete horren ostian. Eta ja banatzen dugu, aragi xeatua kongelauta, eta solomilua, bustana, txuletak eta utxian ontzirauta, baino freskoan. Ondo. Gio gaine aragila hola, pixkat onduta linbaziok esan deken bezala, eta, bueno, onduta ez, nola ditu jokik?
Bueno, ore hauta, ez da. Ore hauta dek, pixka lasaitu eta Hori da. zukuak eta jutia, ez Hori da? da, bai. Deshidratatu egiten de pixka bat. Hori da, bai, azkenean, aragi hau animalien urduritasunagatik nolabait gogortu bezala egiten da hiltzeko momentuan, Bai. eta hor, behar izatitu egun batzuk, Lasaitzeko, ez da? hori da, pixat lasaitzeko. Eta gero etxea eraman da, ere bai horra marra egun lasai asko iraute izkin, Bai, hori da, ez dakiz zehazki zenbat den, zenbat egun Etiketan bertan jartzen. baina etiketan bertan jartzen du produktu bakoitzak zenbateko kaduzia. Eta orduan, talde hortan barruan egon bertzea, inun ez tezuela gatzenen... Hori da, azkenean, Aragila. ez, guk animali gutxi dauzkagu, eta aragila are gutxiago ateatzen dio. Azkenean oso animali gutxi kentzitu giltegira, urtean 8 animali inguru, Bai. eta inguruko ezagunekin eta aragi mota nahi duen jendiarekin, ja saltzen dugu guztia. Egia esan da, ez dakagu olako katea hundirik edo ez dakagu aragi produkzio hundirik ez dakagunez, gertutasuneko salmenta bat egiten dugu, partikularrei. Asier lanian jarriko egiten, mingaina joan dematio, lan pixkat egin behar dio, Garri. Vale, honekin ingokena esetu, berta bota, Bai. eta gero ontzi hortan sartu dena nazteko birrintzeko, bale? Hori da. Baina jartzen baiz hemen horrela, erdiak kanpoa junge, gordun hemen jarri, Vale. eta hemen hola, honekin xetu, Vale. bale? Bueno, eta aragi honek, beste alden, ze karakteristika, ze topatuko jago bertan? Bai, aragi hau da, azteko ez, bertako arraza batena ez dana izan aukeratua aragitarako, eta, azkenean ez zaizkio aragian ezaugarriak aukeratu, baina modu guztiz estensibuan hau da, askatasun osuan bizidean animali hauek behain bizitza guztia, da aragi bat, pixka bat gogorragoa, agian, ohituta gaudena baino, ez, Bai. jatea, baina aragi gogortsuagoa izan arren, zapore handia dauka, grasa pixkat ere badauka, eta bai da zapore kombinaketa bat, egia esan da jendiari asko gustatzaiona, nolabait oroitarazteulako garai bateko, ez, aragi, baserriko aragian zapore hori daukalako. Loditzeko garaien adidez, pentsu pixka jateie, o bakarrikan belarrakin ez Hori da, ez ditugu loditzen. Animaliak oten dira taldian, udaran zihar lanian, eta gero behin negua jatzen danean ja festak eta gutxitzen diala, hori, aukeratutako animali gutxi horiek, zuzenian, zelaitik hiltegira eramatitugu. Animali hauek hori jateute belarra, eta gero guk aparte ematen diegu pixkate indartsua goteko forragia deitzen dana, eta Bai. pentsu pixkat, baino gizendu ez dugu gizentzen barruan. Vale. Eta gero, aragi ateatzeko orduan, saltzeko orduan, ez diogu inungo gehigarririk botatzen. Bai aragi Garrantzitsua. xeatua, hori, bai aragi xeatua eta bai, beste ateatitugun produktu guztiak. Ekologikoa la izan daiteke? Ez da da ekologikoa. ekologikoan, zeatikan larrek eta dana bestela Hori da. zigilua biharrek eta... Kontua zigilua berdala, eta gu printzipioz, sartu nahiko genuke, baina ez gia iristen terreno kopuruagatik ekologikoa. Bestela, beste izatez nahia badaukagu hor sartzeko, baina terreno kopuruagatik ez gia iristen minimo hortara. Eta orduan, ez gia ekologikoa, baina bai da, zelaiko edo carne de pasto edo zelaiko aragi hori, ez daukana gainera gero inungo gehigarri. Esate bateako askotan izango zen ekologikoa diana, baina ekologikuo. Esaatikan, Bueno, hori Batuan ja. esate aragia ekologikoa eta non etorri eta zea, Argentinatik etorri eta Hori da. eharra ekologia. Gio bertan bertakua ez da, ez alde gala. Hori da, bai, azkenean, Basarritar bate elkarri zetatu nintzen, ekologikoa nina hauk. Hemen azte dana eta hemen bukatze dana, hau bai dala ekologikoa. Gio, karakola biltzeko zehose botatik elako, ja etzeka segilua. Hori, azkenean, 10.000 zigilu askau gaur egune bai biologikoa, bai ekologikoa, bai carne de pasto, azkenean pixkate seri ematzaion garrantzi gehiago, ez da ez obia, ez okerro, bakoitzak seri emation garrantzia, hoxe da zaindu berdana, eta guzaiatzea, bertako produktu natural bat eskaintzen jendiari, eta baingoz guztua dago kontsumitzaileak, eta gero eta gehiago euskagu, eta hor gabiltza. Bueno, hori aragi aldetikan, eta keo, nola deitze jok? Bai, zezen festa. Zezen festak, Bai, bale. Zezen festak. Nondik noa ibiltzeaiz? Bai, guk egia esan da, oindala 2 urte eta erdi hasi ginen ganautegiakin, eta oindikan ez da euskagola herri gehiegi, baina 30 bat ikuskizun nahi ditugu urtean zihar. Azpeitiko auzo batea jutegea baita Antzuolara, Segama, Bilabona, Itziar, Lastur, Durango, euskagola herri batzuk gurein kontatu denak, eta hor gabiltza gure animaliekin gora eta bera. Bikain, hau ikik garrikela, daztatu ingo jau, daztatu ingo jau holaxe. Holaxe? Bai, ni hau hola ikusita, a ber, heldu zapusketa bat. Hau holaxe dek, jatetxea honditan emate jenola tartarra momentuan ite jela hola tatak horringua ziape pizkatata. Ze gauza ona. Bai, eta gaina ordu hontan, are gehiago. Orduan da gehiago, ez da? Kristo nazio. Bueno, hau ingo deuna da, pizka berandu zion astu honekin, jarrietola okerra, zeatik ikusi zuen hemen koipi ateatzen nahi zaiola,
eta koipiatzio sartuko, zeatik, bestela kiribilian barruan gero koipe gehiagia eskatuko ziak. Eta hau gero nahaztuko, baina pixka behan duzio, zeatik, hondikan berua eta bestela, iten hasiko aragila. Nahikoa? Bai, nahikoa, oso ondo. Hoi botako zu bertara, eta gainuntzeko osagai gai botatzen jun. Betu, gorringoan nik atako zu, ja zuringoen mendekatela, gorringoare bai atako izut, eta horrela botako du. Vale. Bueno, eta gehiago zeititu zuen, sokamuturrak ozeindek zuen espezialitatea. Bai, gu gehien bat iten duena da... Gainuntzeko hor dazkako, bale, aurratuko indik, bai. Botako ditone, bai. Vale. Inberdekenek osagai guztik barroa bota, bale, gero birringailoakin birrinduko jo. Dana pixatuta zio. Gu egiten duena da, zezenfeste herrikoiak bere hortan, modalidade guztiak esan dezagun. Bai sokamuturrak, bai entzierruak, bai errekortari zailuak, zezen plazan egiten dianak ere bai. Gaztientzako baita ere animali gaztexiagoak ere atzatzitugu, pixkat, danetik. Herri bakoitza bere idiosinkrasia eukiteu zezenfesta motan, eta, pixka saiatzegea festa hortara koplatzen, eta animalia proposenak eramaten festa mota bakoitza. Azkenean, behaien psikologiare kontuan euki behar da, guk ezautzen du animali bakoitza, eta animali horiek aukeratzen ditugu egokienak herri bakoitzako behaien jarrean arabera. Eta azizatea tope, ja ikuskizunak eta ja puri-puri etxaudeko? Oindik ez, normalian San Juan agaldea azten dia, Nafarroako herriberan lehenago, Nafarroako herriberan ja azte santuan azten dia, hemen pixka beranduziago, San Juan agalde hortan, ekaina bukaeran ja azten dia... Ja azten dia martxan, eta, on ja aidi udaletxea deika, eta aiga ja pixka bat, kalendarioa osatzen, eta ja animalia aurre aukeratzen herri bakoitza zein emango dugun, da horri biltzera, bueltaka. Ondo. Eta batzutan jendia potentian zaiotek, o jendia igual txikilla zea, eta oide, txakurra ondila ego, horkeo jendiare herri batutan entzunberkoek, ez da? Bai, egia da, zaila izatea danen guztu baite, egia da, herri batuta eramatezu, igual zure uste honenakin animali batzuk, eta igual bertakuen nahiago usten beste zerbait, baina, egia da, ja ezautza ditugula herriak, orduan ja badakigu ez, ze herritara ze eraman, eta gero beti zaiatzega pixkat, danetik eramaten, ez? Animali mota baten barruan, igual animali txikixiago batzuk jendia animatzeko, gero handixiago da errekortari jentzat, pixkat zaiatzega hola, danak guztu alagatzen, ez da erresa, baina hortan zaiatzega. Ondo, zier. Bueno, hor, antxua sartu, eta gero birrinduko jo. Bueno, kiribiliki egiteko mene, barrukua, listo sekao. Bueno, ingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jun, Carmelo jatetxea jungo geha zehazki, eta segituan gaude bueltan, kiribilkia prestatu, labian sartu, hoi birrindu, eta ia indio, ja. Errekorte bakarri falta zaigo, bantxe gatoz. Aupa, Joseba eta kompainia, ni Iker Tokero naiz, eta gaur Carmelo jatetxa aurkeztuko dizuet. Guazen barrura. Carmelo jatetxa, orain dela 5-6 urte zabaldu zen, eta proiektu honen atzean Jon eta Joseba daude. Jatetxa, Jose Maria Eskurtza kalean dago, Bilboko erdigunean. Espazio aldetik handik dekogu taberna eta hemen dekogu jangela. Barran ikusi dezakezuenez, pintxoak dekogu, hemen egiten dugun sukaldaritza tradizionala da, baina gaur egungo teknikak erabiltzen ditugu. Hau da, modernotasun puntu batekin. Gure eskaintzari dagokienez, eguneroko menua garrantzitsuena da, baina hala ere, karta dekogu. Kartan adibidez, aurkitu aldezakezue, ensaladi jarruza, zamburinak eta kroketak. Gure platerren artean, gehien gustatzen direnak, atun tartarra da, estik tartarra, edo txuletak dira. Beno, aurkezpenak egin ondoren, errezeta gozo bat egingo dugu. Gaurkoan egingo dugun errezeta, behi buztana bikinia izango da. Errezeta hau, eguneko menuan noizbenka eskaintzen dugu. Hasteko, behi buztana hartzen dugu, eta bere barazkiekin egoztuko dugu. Amamaren moduan. 5 ordu, gutxi gora bera. Errezetanen historioa, orain dela 5 urte gutxi gora bera, Bizkaiko Pikitxo txapelketan, sari bat emon zidaten, eta platera, jatetxe honetara egokitu dut. Platera honetan erabiltzen ditugun osagaiak kalitatekoak dira, ikusi dezakegunez, eta denboraldikoak. Egozi eta gero, behi buztana paburtzen dugu. Beste aldetik, patata purea egingo dugu,
Platera hau, egia esan da, arrakasta handia deko. Jendeari asko gustatzen zaio. Barran ez duzu topatuko, eguneko menuan baizik. Errefautxoak ospinetan utziko ditugu. Sandwicha montatu aurretik, bere betagarria oskailuan utziko dugu pizka bat gogortzeko. Sandwicha egin ondoren txigortuko dugu eta moztu egingo dugu. Eta amaitzeko, pure patata, errefrauak eta spezi mayo erabiliko dugu eta orduan jateko prez egongo da. Beno, Joseba, guztain bikinia dastatu nahi baduzu, hemen gaude, Carmelo jatetxean. Horrengo arte, aio! Hau, Paiker, eta eharra bikini hori, Bustanak inindakua, txukun jarri, besarka handi bat, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Gugurian jarraitzeko inberdeuna da hemen, horian barruan. Nasketa sartu, gurina emango jot, horian barruan. Hau igual, epeldu ingoiat pixkat, errexako ibiltzeko. Vale. Bueno, sesenka, nola deritzezio? Sesenfestak. Sesenfestak, vale, sesenfestak. Jendia izateala sesenfestetan, nola ite jeiri eskaera, izan deken bezala, segun zerri, nola, zeskatu. Danetik da egia esan da, daude herri batzuk bilatzeutenak ganautegi zehatz bat, bere animalien ezaugarriatik, hori gehien bat herriberan ematea, azkenean herriberan, kulturalki txikitatia gatez hartuta, zezenak edo entxierroak goten dira egunero eta ia ordudanetan, eta beste jakituria bat, beste ezagutza bakate horren inguruan, eta, han egia esan da, falfes, martzilla inguru hortan pila bat biziute, eta gozada bada area jutia, jendia pila bat ulertzeulako, eta, kompartitu. Nola holan rankinean, Gu oso behian. Eta hori esan, Oindik oso behian. Eta gantzak etxekit. Azkenean, indala gutxi hasi geha, eta azkenean ganautegi on bat eitia, urte askotako prozesua da, asko kostatzen da animali nolabait ona gateatzia, eta gu disfrutatzen nahi bitartean, hor gabiltza, hori da helburua, ez? Ikasten da goxatzen, ez da? Eta nola da behaiek eskatu, nola itizkia adibidez, nola asizioaziok, hemen iztia una ulertzen, ez da, esate bateako? Bai, azkenean hemen zezenfestak egoten dira, baina Naparroako herriberagin konparauta edo eta Castellon edo Valentziain konparauta zer ikusirik ez, hemen Euskadi mailan 200 ikuskizun egiten dira, Naparruan 1.800 inguru, eta Valentziar komunidadean 10.000. 10.000? Orduan, ikusteko idea bat, pixka jendia jakiteko han inguruan ze jakituria, ze kultura eta ze lan iten du jendiak udaletxez aparte, kuadrilla partikularrek eta komisioek, zezen festa hauen alde, ez? Nolabait, auzo bakoitza bere festa gantolatzei du, eta mugitzen dira urte osoan ziar, zezen famatuak edo ganautegi famatua ekartzeko behaien festetara. Eta esan deken bezala, behaiek ganautegian, asko erabakitzen dila, kasta nabarraik erabiltzeituken larre behi hauek, hor prestigio handia zekatek edo... Bai, egizan dena parkastakuak panorama osuan desente fama ona daukate, genetika ona da ontarako, azkenean oso animali inteligentia dia, suarra dia, baina suarra baino gehiago, dakite burua erabiltzen, dakite nola lan egin, nola harrapatu pertsona, eta azkenean kasta edo genetika bakoitza bere ezaugarria euska, eta naparkastan edo larra behien ezaugarri nagusia da hori ez inteligentzia, oso animali inteligentia dia, eta gai dia aurre hartzeko egoerai, eta aurrian dakaten pertsona hori, modu erreso baten harrapatzeko behain inteligentzia dela. Osa, doaz ikasten, azkenean gu bezala, dozein disiplinatan, zenba eta ikuskizun gehiagotan parte hartu, dijoaz behaiek bai ikasten, poliki, eta, azkenean... Baina horra adibidez esate, zezen plazeta juteitukela zezenak, baina ia larretikan lehendabiziko gunean, zatikan horiek gero, eriotza etortzen zaila eta gero txagotitu, horre ikasteko denbo iketzekatek. Horiek beste festa mota bada hori, eta horiek zekatek beste gorputz erraldoiak eta beste... Azkenean, zezen festa herrikoietan parte hartuten animalik gehienak behiak izaten dira, emiak izaten dira. Behiak dira. Normal, hori da. Zezena deitze zaie, baina normalian emiak izaten dira. Azkenean, ganadutegitan eukitzeko harrak, behain artian beti burruka, jerarkia dela eta emiegatiko burruka hortan, beti itxitura puskau, elkarri mina eman, eta askoz ere komplikatu gaudea eukitzeko. Eta gaina emiak askoz finagoa dira lanian. Askoz inteligentiagoa dira harra baino, eta askoz ere borondate gehiago asaltute laneako harran aldia. Bianketan hori gertatzen, bianketako gertatzen. Orduan emiak normalian ikuste dituguna behia dira. Zezenak ere ateatzen dira eta guk ere badauzkagu, baina gehien bat behiak ibiltzen dira lan hauetarako, askoz aproposagoa dialako. Bueno, eta, Asier, zuek, esan dekela
hartu zenutena, bueno, terreno bat, ezta? Bai. Lursail bat, hor endoia alden. Hori da. Ikulu eta jarri ezue, animailik handazka zuek bertan bizi zet ere bai? Ez, Ez? guzea bertan bizi. Baserria erreintzan eta etxetxo bat egin zioten baserria albuan, Bai. baina oin momentuan ez da inor bizi guzu mailan bizi gea, terreno ez da guria alkilerrean gaude bertan, Vale. eta bueno, ez gea bertan bizi guzu mailan bizi gea, kalian, baina gero egunero igotze gea area, animaliak atenditzea. Eta orduan, ire hori da, bueno, bikotiakin, bazekite zorionak aita izan naizela, Bai, ume bai, txiki bakakela, eta nola kudeatzen dezue? Adibidez, guain pentsatzeat, ama umekin egon berko ikune oro, ez da txikile izan da. Bai, hori azian, guke hori nahi dugu, umian behar eta apxat egokitzia, eta bueno, egia esan da, hor gabiltza piloen artean nola la aurre eramaten, konpaginatzen gehan nahiko ondo egia esan da, azkenian, gaur egun baimena diala eta, apxate lanak malgutzeko aukera emateu, eta beti nire badioez lanetik nijoala edo lanean nijoala, tarte hortan juten ez ganautegira, hori ez, eguneko errebizio hori egin, eta listo, zorionez, animali hauek ez duten ez zainketa asko behar, ordu bete azpitik egunero lanak bukauta lagatza ditugu, orduan hori, ez da ere denbora asko kentzen zerbait. Osa, lanea bidian edo lanetik etxea bidian, hori, iten dute bueltatxo hori, eta gero atzaldian denbora baldin bakauta gogua, ja dano batea jutegea animaliekin disfrutatzea. Eta ideia da bai alde zuen enian baserrin bizi bertan etxetxo batin, o Bai, hori da. herrin guain umekin ondo zaudete, Pixkat, eta giat, aitona amonare gertu duteko, Bai, edo, gertu. dana balilloik ez da? Gertu, bai, oiek nahi dute gertu hon, bai neriak eta bai bikotianak. Eta, nun bizi egia esan da ez dakau garbi. Hasiera baten bai nahi genuen baserrian bizi, baina, bere alde hona eta bere alde txarra euska. Baina ez da erresa egia esan da baserri bat topatzia erosteko, azkenian gero obra inbertzaio Gure baserri buelta hortan gainea, Bai, hori da. garestiak izateitu, ez da? Bai, oso, eta gero obra inbertzaio, reforma inbehar da bertan bizi alizateko. Eta, guaingoz behintzat, holaxe jarraituko dugu, alkilerrian gauden lekuan, kalian bizitzen, eta, era hortan disfrutatzen. Ona. Eta inundarra aiz? Aiziarreko... Nizate Zumaiarra. Zumaiarra zera? Vale, Bai, Zumaiarra, bikoti algoi bartarra, vale. eta, ganautegiak erdibidian. Ondo. Nik hau Bueno, xeatu eman, dut, sartu hor birrindu, eta oso potolo gatzen behar, igual oliot txantxo bate bai botako zio. Bai. Gatzatxio botako ziotikan gaztak, gazten Jabaka. sustantzizeka. Bai. Eta honekin ningo deuna da, behitu hemen arrautza irabiatu deu, ez de gaina pixka bota, bi vuelta eman, eta honekin igurtziko deu, labea sartu baino lehenugo. Mango jotanian, ondo. Bueno, eta, a ber, leheno esan de sukalde noiz benka ibiltza izela, ze etxe nahiko sukaldatzen dek, o sozidade como... ez da gau sozidadik eta etxian, sukaldatzen etxian, egia esan da bikotia oso ondo moldate sukaldian, ni baino beto esango nuke, nik tortilla eta lenteja ditutu hortik aurrea, bikotia ni baino bia, nik pazientzi gutxio bizten normalian. Asko da azkarra ditutu gauzak eta ez olako kariñuekin egia esan da. Bueno, bakoitza berian, ez da, bakoitza berian. Bueno, hemen txe, hau labian sartuko deu, 10 minutuan, Azkenean hau pasta oso fina da, hor milorri bat bezala ingo nola gurina eman dion, eta nola barrukoa inda daon, pixkat gorriantzia galditzea ere komeni zaigu. Barruan sartuko deu, eta esan dakua. 10 minutuan, listo gaude. Saltxa hori probatu berdeu, haber ze muska gatu zaigun. Agarreldu, ik. Zanik, adibidez, iten dek aragilakin prestatu jo una balzgabe. Gio gainetik pixa botatzeko, nagusi. Egarra dao. Ensaladai botatzeko ere bai, Bai. Cesar ensaladai. Bai. Bueno, guantxe gaude bueltan, labekoen da honian. Bueno, labia etxali. Egarra indigo gaurkoan, Ze itxura, Eta behitu lagunak, Eta egiten zutean. Kurruskari, eta barrua xamurra. Ona, a ber, hemen. Ebakiko nia, baina, oso ikane, txura polita segak, Maira jutean janan ebakiko jau, ez da? Bueno, behitu, hemen ingo ziotena aspin jarri. Azpikoa ja, zapore pixate eukitzeko. Bueno, basekia udane ikusiko jaula, ez da? Ibiliko aizela hor, aurreko urtean ibilitzan bezala. Bai, hori da, espero baietz, alde batetik San Ferminetan ustailan entzierroa programan ETV baten, espero du aurten eotia, Iruñako entzierruak Euskal Herri guztira zabaltzen, eta gero abuztua 15-etik abuztua bukaera arte Falfesen, hori, Faltzes izeneko programan, ETV bin,
baita bertako behien mendiko entzierro famatu hori, baita... Hori lelatza izatek, Bai, ikaragarria. Goiti bera etortzeitu goie, baina... Ikaragarria, ziztu bizian. Eta, entzierrotata ateatzea laizeu, San Ferminitan korrika pixkatik, da plaza sartuta, rekorten bat edo, ez? Lehen bai, onja ez. Zeatikan. Onja lana dela, ganaua diala, ja ardura gehiagi, eta ardura baino gehiago, ja ez nau betetzen hainbeste niola ibiltzia. Lehen bai, baina onja ganautegia gatela eta, baina beteta sumatzen dik alde hori, eta ikusten disfrutatez da jutegea ikustea eta horretxekin konformetan izan. Bueno, etorriko zaik grina berriro, etorriko zaik, semina pixkatazte genian da beha ikusteko eta, Ordentxe. Bueno, launak, mi esker horreteatik agan, eta hiri etortzeatik. Jarraitu horrela, xe. Agur launak.